duelako eta bide horretan oski izango dira erronkak, besteak beste, jasotako akordio horretan jasotako ardatz horiek xehetasunetara eramaterakoan, gai horren inguruan, hezkuntza lege berriaren inguruan arituko gara ere elkarrizketaren tartean, Iban. Halaxe da bai, egia esan, ostiralean tajutu zen eta akordio bidetik etorri zen testu horren xehetasuna oraindik ez dakigu, saiatuko gara gaur horretan sakontzen, dakiguna da. Izerdi handiak eta diotenez legebiltzarreko pasilloetan ostiralean korrikaso handiak ere izan zirela, akordio horren bila, lan nekeza izan dela, baina esan bezala akordioa oso zabala da, ganberaren 90 hamarretik bederatzik besten duelako, eta hori teoria behintzat hasiera ezin hobea da marko bat eraikitzeko, eta hartan oinarrituta legea idatzi beharko den orain Eusko Jaurlaritzak, eta 2023ko datorren urteko udaberrirako dagoeneko onartuta eta indarren egon liteken testu bat izan liteke gainera. Hori behintzat Bildarratz sailburuaren asmoa. Lerro batean eta esaldi batean esateko, zer dakar legeak hezkuntza publikoa oinarri eta euskara erdigunean izango duen eredu eleanitz bat, sistema bat eratu nahi du. Ikoitz Arrese, Bilduren hezkuntza idazkaria, Ongi Euskal Telebistara. Egunon. Zergatik ez da publiko testu hori? Zergatik daukazue gorde eta alderdiok, edo ez jakingo dugu, gainontzekok? Tramite parlamentarioak pasatu behar ditu lehenengo, eta ostiralean, hezkuntza ponentziaren azkenengo batzar hortan, emendakinen bozketa egon zen, eta hor, ondo azaldu duzun bezala, lau alderdion artean adostasuna erdietsi genuen, zuzenketa horiek bozkatzeko, eta orain, zerbitzu juridikoek eta itzultzaileek egiten ari direna da, zuzenketa guzti horiek orrastu, eta tramite parlamentarioa pasatzen ari da. Testua ez dago gordeta, kontua da testua berri datzi bar dela. Hor, askok dakizuen bezala, duela hilabete bat, ponentziako presidenteak zirriborro bat, oinarrizko zirriborro bat egin zuen publiko, eta beraz, zirriborro hori zuzenketa berriekin egokitu behar da, osatu behar da, testu berri bat aterako da, eta beraz, orain, legelariek eta itzultzaileek testu hori idazten ari dira, onartutako zuzenketekin esan dudan bezala, eta ziurrenik aste honen bukaera partean, arras partean, izan daiteke ostegunean, seguruenik izango dugu eskuartean, eta ja jendarteak ezagutu ahal izango du, eta jakin ahalko dugu zein den, zuzenketa horien ondoren sortuko den irizpena edo diktamena. Ezagutu nahi dugu, jakina zer dion akordio horrek ezinbesteko delako, herri honentzat ere ez, azkeneko 30 urtean indarren egon den lege bat aldatzera datorrelako lege berri hau, eta badirudilako, 90 onespena baldin dauka behintzat adostu denak, ahalegina handi egin dela alderdien aldetik, akordioaren barruan egoteko, beste batzuetan agian ikusten ez den bezalako ahalegina egin dela. Zer iritzi haukazuzuk negoziazioen inguruan, ez? Beretan aldarte honean eta akordiorako ahalegina handiak nabaritu dituzu zuek ere? Bai, duda barik ez da. Hezkuntza Euskal Herria Bildurentzat eta suposatzen dut gainontzeko alderdientzat ere, hezkuntza herri honetako alor estrategikoenetako bat da, eta nahi bada, legegintzaldi honetako legerik importanteenetarikoa hezkuntzakoa izango da. Beraz, prozesu guzti honetan alderdiok implikazio sakona izatean ikuste dut oso garrantzitsua izan dela. Euskal Herria Bildun duela 6 hilabete, iraila erdialdean publiko egin genuen gure oinarrizko proposamen bat, Euskal Herria Bilduren oinarrizko proposamen bat hezkuntzaren inguruan, eta horrekin nolabait esatearren gure asmoa agertu genuen negoziazio prozesu bat abiarazteko gainontzeko alderdi politikoekin. PP Ciudadanos zergatik gelditu da kanpoan? Suposatzen dut, helburu alderdikoiak dituztelako eta indar espainolistak diren enean, eurek Espainiaren batasuna ziurtatuko duen hezkuntza akordio eta hezkuntza lege bat nahiko dutelako, eta beraz, joko zelaitik kanpo gelditu dira hasieratik. Guk azpimarratu dugu, herri erronka nagusietako bat hezkuntza dela, akordio estrategikoak behar direla hezkuntzan, eta horrek akordio politiko sakon bat eta zabal bat beharrezkoa zuela. Eta hasieratik esan dugu, horrek itzulpen bat zeukala, eta da, legebiltzarrean ordezkari dugun lau alderdi nagusion arteko adostasuna behar zuela. Horregatik, Euskal Herria Bildutik gureak eta bi egin ditugu, bai EAJarekin, baita alderdi sozialistarekin eta baita Elkarrekin Podemos iurekin, negoziazio prozesu ezberdinak abiarazteko, goi-mailako elkarrizketa sakonak martxan jartzeko, eta nik uste dut, ondo bidean, azken hilabete frenetikoak izan badira ere, azken asteak eta baita azken bi egunak jakitera eman den bestela, lan izerdiak eta bi bota ditugula, orduak eta orduak pasatu ditugula negoziazioetan legebiltzarrean, eta zorionez, lauko adostasun bat lortu genuen, zuzenketa horiek blokean, nolabait esatearren, ostiralean bozkatzeko legebiltzarrean. Eta zuen ekarpen nagusia, Bilduren ekarpen nagusia lege honi zein da?
Guk, hasieratik 5 helburu konkretu jarri genizkion hezkuntza akordio honi, ezta? Lehenengo helburua zen kontzertazio unibertsalarekin bukatu beharra zegoela. Kontzertazio unibertsalarekin bukatze horrek ekartzen zuen ezin zela diru publikoarekin edozein ikastetxe mota finantzatu. Beraz, hori da markatu genuen lehenengo helburua. Bigarren helburu bezala, gaur egungo sistemak dituen desorekak gainditzeko mekanismo zuzentzaileak erdiestea izango litzateke, eta hori ere bete da. Hirugarren helburu nagusi bezala iruditzen zitzaigun, agorpen zantzu gero eta nabariagoak dituen euskal hezkuntza sistemari eraldaketa transformazio bat egitearen beharra azpimarratzen genuen. Laugarren helburu nagusietako bat jarri geniona gure buruari zen, euskalduntzean nola ez jauzi bat eman bar genuela, aurrera urrats bat eman bar genuela, eta jarri genuen 5. helburua zen finantziazioa eta baliabideak gehitu behar zirela. Horiek ziren guk nolabait azpimarratu ditugun 5 helburu nagusiak. Eta esan dezakegu 5 helburu nagusi horiek modu baten edo bestean jasoak daudela akordioan, eta beraz, horregatik ostiralean ere Maialen Iriarteren ahotik entzun genuen, lortu genuen akordio horrekin pozik egoteko arrazoiak eta bi baditugula, 5 helburu horiek bete direlako. Eta arantzaren bat zuri nun gelditu zaizu? Nik esango dizut bat, euskalduntzaren inguruan, ez? EH Bilduri lehenengo entzun geniona izan zen, murgiltze eredu batetik abiatu nahi zuela EH Bilduk hezkuntza lege berri honetan, eta orain euskara ardaz duen eredu eleaniztun bat dago mai gainean, ez? Izenak desberdina dira, esan nahiarenik esango nuke baietz, EH Bilduren helburuak zentzu honetan euskalduntzaren inguruan, eskolaren eskutik, beteko dira? Nik esango nuke baietz, eta gainera euskararen irakaskuntzan eta euskararen kompetentziaren lorpen hortan urrats importanteak emango direla iruditzen zait akordio honekin. Egia da, Euskal Herria Bilduk bere proposamen propio hortan euskarazko murgiltze ereduaren beharra azpimarratzen du, helburu izanik beti ere izenetik haratago ikasle euskaldun eleaniztunak estea, alegia ikasle orok derrigorrezko eskolaldia bukatzean, 2 hizkuntza ofizialetan, euskeraz zein gaztelanieraz, baina baita 3. hizkuntza baten ere, konpetentzia nahikoa eta altua izan dezaten helburu, ezta? Eta dokumentu honetan, akordio honetan, egia da murgiltze hitza bera ez dela agertzen, baina lortu dugun adostasunak murgiltzeruntz garamatza, ezta? Eta nolabait esatearren guretzat ezinbesteko mekanismo bat zen irteera profilak ahalik eta argien zehaztea. Egia da, alderdi bakoitzak egin ditugula... Irteera profila deitzen diozu, zein neurritarainoko euskara maila daukan ikasle bakoitzak. Horixe. Bukatzean ziklo bakoitza. Hori da. Kasu honetan, bigarren hezkuntzari begira, B2 maila akreditatu beharko du ikasle bakoitzak edo hori eskatuko zaio. Bai, hori da, egia da, negoziazioetan alderdi bakoitzak euskararekiko edo hizkuntzen atalarekiko posizio ezberdin bat genuela. Baina hemen, nik uste dut Euskal Herria Bilduk erantzunkizun ariketa bat egin genuela, eta adostasun esparrua zein izan zitekeen ondo identifikatu genuela. Eta guretzako, adostasun esparru hori, legebiltzarrean jada aurreko urte batzuetan adostu zenaren inguruan zetorren, ezta? Eta guretzako, baldintza ezinbestekoa zen, aipatu dizudan irteera profil hori ondo zehaztea. Guk egin duguna da, agian apur bat difusoa zegoen euskararen atalari guk konkrezioa eman diogu. Eta esan dudan bestela, lortu duguna da negoziazio horien ondoren, derrigorrezko eskolaldia bukatzean, alegia DBH4 bukatutakoan, ikasle orok, derrigorrezko eskolaldia hori bukatzerakoan, ikasle orok, egontoki baten, ikastetxe baten edo beste baten, Europako markoak agintzen duen edo aipatzen duen B2 maila hori gutxienik eskuratzea. Baina hori ez da oso helburu apala, segun eta zein den ikasle bakoitzen errealitatea, ikasle batzuk C bateraino oso erretxe iritsi litezke, beste batzuk B2arekin ere nahiko izan dezakete, bakoitza bere arrazoiak tarteko. Zergatik ezartzen da B2 guztientzat eta ez, agian exigenteagoak izan leku batzuekin, eremu soziolinguistiko desberdinak badaudelako, zergatik konfrontatu da B2 batekin, horrek benetan euskalduntzea bermatzen du? Bai, gure ustez, bai, hemen dagoen evidentzia bada eta hezkuntza saila beraren ebaluazio diagnostikoek hala esaten dute, azken hamarkadetan demostratu dena da, egun indarrean dauden A, B eta D ereduek ez dutela euskalduntzen. Jakina da, A ereduak ez duela euskalduntzen, B ereduak ere nekez euskalduntzen du, eta azken urteko tendentziak esan digu D ereduak ere nekez lortzen duela lortu beharreko gaitasun hori. Orduan, gure ustez, ereduen sistema horrek birformulazio bat behar du. Eta birformulazio hori adostu duguna da deitzen dela euskara ardatz duen eredu eleaniztuna. Hori zertan itzultzen da? Hori itzultzen da ikastetxe guztiek izan beharko dutela
bere hizkuntz proiektu propioa. Alegia, egoera soziolinguistikoari egokitutako hizkuntz proiektu bat izan beharko du ikastetxe bakoitzak. Ikastetxe bat, hizkuntz proiektu bat. Eta gainera, zehazten dena da, zer nolako helburura heldu beharko diren ikastetxe horretako ikasle guztiak. Eta gutxienik, eta hori horrela ere aipatzen da testuan, gutxienik B2 maila horretara heldu beharko dira. Baina nik ulertu dezakegu, guk ulertu dezakegu guztiok, segun eta ikastetxe bakoitzak ze hizkuntza proiektu daukan, hor identifika genezakela erresago edo zailtasun gehiagorekin, D ereduari buruzari garen, B ereduari buruzari garen, A eredu ote den, ez da desagertuko den ala ez, baina ereduak agian desagertuko dira, eredu bakarra izango da, baina hizkuntza proiektu horren arabera agian identifikatu genezake lehengo eredu zaharra ere, ez da hori gertatuko? Ez, nik uste dut azken finean hizkuntz proiektuek hartzen dutela, ikastetxe bakoitzeko hizkuntz proiektuak hartzen duela zentralitatea, eta azkenean gertatuko dena da ikastetxe bakoitzak bere murgiltze prozesu propioak egin beharko dituela. Alegia, adostu dugun honekin, murgiltze eredutik oso gertu gaudela esan genezake, ezta? Eta nik uste dut irtera profil hori zehaztu izanak ematen digula ipar bat, ematen digula bete nahi dugun, heldu nahi garen helburu hortara irteera bat ematen digu, ezta? Eta gainera, badago nobedade bat ere adostu duguna, eta euskararen irakaskuntzako instituto berri bat, zentro bat sortuko da. Honen jarraipen eta honen aholkularitza egingo duen zentro berri bat izango da, hezkuntza sailaren baitan antolatuko dena, eta bertan euskara zerbitzu guztiak bertatik, euskara zerbitzu guztiak kudeatuko dira, hizkuntz proiektu lokal hoiei jarraipena egingo zaie, eta gainera nolabait euskal kurrikulumaren eta euskal kulturaren transmisiorako ere funtzio garrantzitsu bat jokatuko du. Beraz, nik uste dut onartu den honekin, bai hizkuntza proiektuak ikastetxe guztietan egotearena, eta baita irteera profila argi eta garbi zehaztearen helburu hori, B2 mailara heltzearen helburu hori, nik uste dut horrek murgiltze eredu baterantz hurbiltzen gaituela, eta gainera aipatuko nuke euskalduntzean jauzi bat emateko bide bat marrazten duela, beraz, nik uste dut pozik egoteko modu badela euskalgintzatik ere, bai. A ereduak bizi iraungo du? Egongo da hizkuntza proiekturik eskolaren batean, zentroren batean, A eredutik gertu egon litekena? Nik uste dut inkompatiblea dela. B2 maila hori lortzeko helburua baldin badeukagu, A eredu horrek desagertu beharko luke berehalakoan, ez duelako balio B2 maila hori lortzeko. Eta nik aipatu nahiko nuke importantea dela adibidez, Euskararen Kontseiluak proposamen honekiko egin duen balorazioa, eta irakurtzen nion Paul Bilbao presidenteari, lehendakariari, Twitter bidez, balorazio positiboa egiten duela gai honen inguruan, eta nik uste dut badaukagula negatibo baino positibo egoteko gai honekin behintzat motibo gehiago bai. Denis Itxaso egontzen atzo gurean Espainiako Gobernuaren ordezkari Euskal Autonomia Erkidegoan, eta Itxaso jaunak ere, hain zuzen ere, hizkuntzari lotutako galdera utzi dio Arrese jaunari, entzun. Nola egingo lioke Bilduk aurre, hezkuntza sisteman momentu honetan dauzkan erronka berri alegia adibidez etorkinekin. Nola egingo genioken aurre pertsona guzti horien integrazioari jakinda hizkuntzak bere biziko garrantzia daukala inmersio eskolarrean, ez? Zer nolako erantzuna emango lioken jakinda gero eta etorkin gehiago izango ditugula, eta gainera, neurri batean, etorkin horiek ere badirela esperantzarako motibo bat ikusita gure demografia nola dagoen, ez? Bai, nik uste dut, eta berriz ere, euskera ekartzen dut erdigunera, ezta? Euskera ulertu behar dugu dela gure hizkuntza propioa, euskaldunok dugun altxorrik preziatuenetarikoa, eta euskera bere izan behar da inklusiorako tresna. Badago zein alegintzen denik badago euskera eztabaida politikoan katramilatzeko eta gatazka politikoan errotzeko nolabait, baina guk uste dugu bataila politiko hortatik euskara atera eta erdigunean kokatu behar dugula eta inklusiorako funtsesko faktori izan behar dela, ezta? Kanpotik datorren ikasle bat eta bertokoa den ikasle baten arteko lotura zein da? Euskera. Eta guk uste dugu euskeraren bitartez inklusio hori eman barko litzatekela, eta gainera ikusten ari gara, ez? Lehentxo programa hontan ikusten nuen nola Ukrainiatik etorritako errefusiatu batek elkarrizketa egin duen euskera hutsez, inungo problemari gabe, nola euskera gaitasun hori lortu duen, eta ikusten ari gara benetan bitartekoak eskaintzen zaizkionean, denbora eskaintzen zaionean, nahikoa dedikazio eskaintzen zaionean, inklusio hori, harrera hori, euskeraz eta euskeratik egin daitekeen inungo problema gabe. Eta egia da, gure hezkuntza sistemak duen gabezi nagusietako bat segregazioarena dela,
eta errotiko aldaketa behar du segregazioaren politikak, ez? Segregazioari aurre egiteko politikek errotiko aldaketak behar dituzte, baina Denis Itxaso jaunari erantzutearren nik esango nuke euskara izan bar dela segregazioari aurre egiteko eta inklusioa bermatzeko dugun tresnarik eraginkorrena eta akordioak ere horren norabidean ematen ditu. Honen arira, segregazioaz ez, baina hizkuntzarekin ere baduelako lotura bat edo ardatz bat atzo Esteila sindikatuak publikatu zuen txosten bat, ikerketa bat egin dute eta ondorioak nahikoa gordina direla iruditzen zaigu ez. Esaten du, Gasteizko kasua aipatzen du, segregatutako zentro batzuetan, jatorri migranteko ikasleak, edo bigarren belaunaldiko etorkinak edo liratekenak, gutxienez, ikasleen ehuneko 83 dira. 10-8 jatorri migrantekoak dira. Eta sozioekonomikoki egoerarik ahulenean daudenak gainera. Segregatutako ikastetxeetan ikasleen herenak ikasgeiren bat edo du oraindik ere gainditu gabe edo bestela agian kursabera errepikatzen ere ari da, heren batek eta segregatu gabeko ikastetxeetan hori zirrori erdira jaisten da. Ehuneko 15aren bueltan dago. Zentro segregatuetan eta 10-6 ikasle ez dira gasteiztar sentitzen. Beste nonbaitekoak sentitzen dira. Eta hizkuntzarekin lotura duen 10-tik batik bakarrik sentitzen du euskara berea. Datu hauek ikusita, panorama, ez dakit nahikoa ezkorra dela eman lezake, ez? Eta galdetu nahi dizuke, zerk segregatzen du euskal eskolan? Faktore askok segregatzen dute gure hezkuntza sisteman, ez da? Guk askotan esan dugu. Segregazioaren gaia oso konplexua da, eta beraz, irtenbideak ere konplexuak izan behar dira, ez da? Ez gara, segregazioaren gaia ez da arinkeria hitz egiteko gai bat, eta gaur egun gure hezkuntza sistemak motibo ezberdinengatik segregatzen du. Segregatzen du 3 hizkuntza eredu ditugulako indarrean, beraz, hizkuntzarengatik segregatzen du. Segregatzen du sexuagatik ere, baditugulako ikastetxeak non bakarrik mutilak edo bakarrik neskak dauden, beraz, sexu segregazioa ere ematen da, segregatzen da hainbat faktorerengatik, baina azken urteetan maigaineratu den faktore esanguratsuenetarikoa nolabait jatorri migrantedun ikasleen segregazioa eta baita egoera sozioekonomikoaren araberako segregazioa da. Guk, Euskal Herria Bilduk, 2015-2016an ja alerta bat bota genuen, ez da, maila publikoan, plaza publikoan, instituzioetan, eta esan genuen gure hezkuntza sistemak segregatzen zuela, eta jada 2015-2016 hartan neurriak, berehalako neurriak hartu bar genituela egoerak okerrera eginez zezan. Egia da, azken urteetan eraman diren hezkuntza politikek ez diotela behar bezala heldu segregazioaren gaiari, eta segregazio hori areagotu besterik ez da egin, eta Gasteiz horren lekuko bada, baina beste herri batzuk ere badira segregazioa segregazio maila gorena dutenak. Guri iruditzen zaigu eta hitz egiten ari garen hezkuntza akordionek horren norabidean ere urratsak ematen ditu edo planteatzen ditu irtenbideak zentzu horretan, guk uste dugu gure hezkuntza sistemak duen larritasunik handiena segregazioan dagoela nolabait, eta beraz, horretarako irtenbideak planteatu behar direla. Eta zein da, kuotak ezartzea, ez segregatuetan, ehuneko 15 agian jatorri migranteko ikasleak egotea, ez dakit, bat aipatzearen, zer egin liteke segregazioa gainditzeko? Bai, nik uste dut, 2 planotan egin behar direla segregazioari aurre egiteko interbentzio guzti horiek, ez da? Lehenengo planoa izan beharko litzateke berehalakoa, eta hezkuntza hitzarmen honek, ostiralean adostutako zuzenketen bitartez, hezkuntza hitzarmen honek berehala hartu beharreko neurri zuzentzaileak planteatzen ditu. Neurri zuzentzaile nagusienetakoak izan daitezke adibidez, kuotarik ezin dela kobratu, alegia hezkuntzak doakoa izan behar duela eta kuotak desagertu behar direla, baina gero badaude bestelako neurri zuzentzaile batzuk ere berehalakoan ja hartu daitezkenak segregazio horri aurre egiteko. Izan daitezke adibidez zerrenda bikoitza, matrikulazioa egiterako orduan zerrenda bikoitzak planteatzea, eta hori onartu adostu dugu, non behar bereziak dituzten ikaslentzako plaza kopuruak gordeko diren ikastetxe guztietan. Bestetik egon daiteken beste neurrietako bada matrikula bizia ezagutzen den horretan intziditzea, alegia behin ikasturtea hasita dagola datozen ikaslentzako parkatu, nolabeteko baremazio berezi bat egitea, eta adibidez ikastetxe batek jatorri atzerritarreko ikasle kopuru edo portzentai handia baldin badeuka, baremazio horretatik kanpo gelditzea eta bestelako ikastetxe batzuetan kokatzea ikasle horiek, eta nik uste dut badagola beste
neurri oso importante bat adostu duguna, eta da konplexutasun indizearena. Alegia, jakin behar dugu zehatz, mehatz, zein den ikastetxe bakoitzak eta bere inguruak duen egoera sozioekonomikoa, egoera soziokulturala eta bestelako egoerak, interbentzioak horren arabera egiteko, eta beraz, sortuko da konplexutasun indizea. Indize horrek markatuko digu ikastetxe bakoitzak duen konplexutasuna, aipatu dugun gabezi guzti horiei aurre egiteko, eta horren arabera bitarteko gehiago eskainiko zaizkio, bitarteko zuzentzaileak eskainiko zaizkio ikastetxe bati edo besteari. Eta orduan, nik uste dut berealakotasuneko neurri horietan, neurri oso importantea jasotzen dituela hezkuntza hitzarmen honek. Baina horretaz gain, diagnostiko zehatz eta konkretua egiteaz gain, planifikazio estrategiko bat ere behar da, segregazioari aurre egiteko planifikazio, estrategiko horretaz ere hitz egiten da hezkuntza hitzarmenean, eta badago beste kontu bat guretzat oso importantea den. Eta azken finean, segregazioari aurre egitea ere herri erronka bat izan behar da. Migrazio fluxuek esaten digute Euskal Herria zorionez gero eta anitzagoa izango dela. Euskal Herrian jaio ez den kanpoko jende gehiago etorriko dela Euskal Herrira bizitzera, Euskal Herrira ikastera eta Euskal Herrian lan egitera, eta benetan Euskal Herria anitz baten sinisten baldin badugu, iruditzen zaigu berebiziko garrantzia duela segregazioaren kontrako itun bat edo akordio bat erdiestea. Eta hitzarmenean adostu duguna da segregazioaren kontrako itun edo akordio bat erdiesteko borondatea dugula 2023an. Alegia, datorren urterako, segregazioaren kontrako itun horrek egon beharko du mahai gainean, eta gainera hezkuntza komunitatearekin eta inplikatutako gainontzeko sektoreetako jente ezberdinekin elkarlanean osatuko da itun hori, eta guretzako hori horrek berebiziko garrantzia duka. Segregazioaren aurkako neurrietako bat dela esan diazu doakotasuna, hezkuntza sistema osoaren doakotasuna, horrek itunpekoak ere hartuko lituzke beraz, doakoak izatera pasako liratekelako, baina hor beti dago gatazka batera itunpekoen finantziazioaren inguruan, ez da, zati batean behintzat gurasoek ordaindutako kuota horitatik datorrelako. Finantziazioaren auzia ere erabat konponduta dago, erabateko adostasuna dago, zer diote itunpeko ikastetxe hori, zer esango dute, ikastolen elkarteak, kristau eskolak, bestelako itunpeko ikastetxe sare zabaloiek, euren finantziazioaz? Bai, aipatu ditudan lau alderdien artean, adostu duguna da, eta horretan adostasuna dago lau alderdien artean, eta da Euskal Hezkuntza Zerbitzua sortuko dela. Eta zer da Euskal Hezkuntza Zerbitzua? Euskal Hezkuntza Zerbitzua da ikastetxe bakoitzaren izaera juridikotik haratago, baldintza konkretu batzuk zehazten dira, zerbitzu berri horretako kide izateko. Alegia, bertan, zerbitzu horretako kide izango dira eskola publikoak, Euskal Eskola Publikoa osatzen duten eskolen sareak parte hartuko du zerbitzu horretan, eta baita izaera soziala eta irabazi asmorik ez duten ikastetxe kontzertatuek ere parte hartu ahal izango dute baldintza zehatz, tasatu eta konkretu batzuk betetzen dituzten ikastetxeek. Eta baldintza horiek zeintzu dira? Baldintza horiek, eta adostasuna erabatekoa izan da ere, baldintza horiek zehazterako orduan dira, adibidez, kurrikuluma eta hizkuntzari dagokionean helburu eta bete behar berdinak izan barko dituzte zerbitzu horretako kide diren ikastetxe guztiek, ezin izango da sexu segregazioa bermatu ikastetxeetan, beraz, sexu segregazioa ahalbidetzen duten ikastetxeek ez dute finantziazio publikorik jasoko, azpimarratzen da ere eskidetza plan bat izan beharko dutela ikastetxe guzti horiek, eta beraz, sexu eta genero askatasuna errespetatua izango da ikastetxe horietan, aipatzen da ere baldintzetako bat laikotasuna izango dela, eta beraz, Euskal Hezkuntza Zerbitzuko kide diren ikastetxeek laikotasun erreala eta doktrinamendurik eza bermatu beharko dute. Kontratazioari dagokionean ikastetxe pribatu diren horiek, kontzertatu diren horiek, kontratazio gardena eta non administrazioak ere parte hartu beharko duen bermatu beharko dute, eta gainera modu komunitarioan herrietako eskola sortuko diren, herrietako maila lokaleko udal eskola kontseiluetan parte hartuko dute, eta beraz planifikazio orokorraren baitan jardungo dute ikastetxe guzti horiek. Beraz, nik uste dut, publiko-pribatu dikotomia hori gainditzeko lehengo urrats bat emango dela Euskal Hezkuntza Zerbitzu horren sorrerarekin, eta aipatu dudan bestela, badago neurri estruktural bat, eta neurri hori da Euskal Hezkuntza Zerbitzuko parte den ikastetxeek, edo diren ikastetxeek, ezin izango dutela inungo kuotarik kobratu. Eta horretarako,
administrazioak ikuskaritzaren bitartez eta bestelako mekanismoen bitartez ikuskaritza eta fiskalizazio papel bat jokatuko du irregularidade horiek ekiditeko eta benetan doakotasun erreala bermatzeko. Esan du nik hasieran, ez genekela asko, letra txikia zerrotez egarren, baina iruditzen zaite oinarri sendoak, bintzat adostasunaren bidetik, amarretik bederatzi legebiltzarkideren babesa izango duelako itun honek, edo akordio honek, sakontzen saiatu gara eta lortu dugula. Ikoizarrese, estimatago Euskal Telebistara etorri izana, eta ostiralean beraz pixkanaka testua ezagutu dela, aprilaren 7an onartuko du Gasteizko Legebiltzarrak, eta hortik ja beste bide bat egingo du Jaurlaritzaren eskuan testu honek lege bihurtu dadin, eta esaten genuen, 2023ko udaberrien edo, onartu izan dadin, ura ere, alden neurrean bintzat adostasun zabalaz Gasteizko ganberan. Ikoizarrese, estimatago Euskal Telebistara etorri izana, beste arte. Eskerrik asko bai. 17 minutu Jaun Andreok, hezkuntza gaiak herri honen lege nagusienetakoa eta azkeneko 30 urtean indarren egon den bat aldatzera datorrena gainera hezkuntza lege